lanki deskribatzeko hitz bat baino bi erabiliko ditut, eta da pentsatzeko interkooperazioa. Bi elementu oso garrantzitsu interkooperazioan oinarritutako harremana izan degulako, baino nik uste ere, kooperatibismoaren oinarrizko printzipioa delako eta askotan zaila bada ere, hortik gauzak askoz indartsuago eraikitzen direlako eta bestea pentsatzeko, lotura, interkooperazioa eta pentsatu, Duela 10 urte ekintzailetza kooperatiboaren kontu honekin hasi ginenean, guretzat behar ezinbestekoa zena, egia esan sorpresa izan zen, unibertsitate batek nolabait gure ikuspegi hori babestea, eta nik uste hortik, nabarmenduko nuke, babesa izan dela guretzat, lanki eta atzetik ugezi kooperatiba bera egotea, guk lurraldean ikusten genuen behar ezinbesteko baterako, ekintzailetza modu kolektibo eta kooperatiboan sustatzea, hori egiteko, eragileen arteko harreman hori egotea posible izan dela. Nik uste, ekintza kooperatiboan gabiltzanok, akademiarekin edo unibertsitatearekin orokorrean askotan ez daukagu harreman erresa, gurea gehiago delako praktikatik abiatzen den proiektugintza, eta akademia gehiago bilatzen duelako nolabait pentsamendutik bideratutako ekintza ere, kasu batzuetan. Eta esango nuke hor, nolaiteko bi ikuspuntu horietan, batzutan sortzen diela ezin ikusiak ere, edo estrategiaren inguruko ikuspegi ezberdinak, baino, kasu honetan, ez dakit, agian ere lanki kooperatibismotik datorrelako akademiaren ikuspegi ekintzaile hori ere topatu izan diogu.